Opa, arratsaldean beste behin, Markina Xemengo uni pelotaletukotik, eta gaur Jaiala Starsen aukikau partidu dar bat. Etorkizuneko izarrak izelik esenak, gorrizko Joki Maguregi eta bere atzean, Sagerlanetan, Argoitia bigarna, Eulikoa Berritxuarra. Eta honen kontra zeintzu duke, honen kontra Zamora eta Txaparro Montrikoarra. Ia partidar bat emoto zuen. Gaur esan bida, berbalagun Josu Mugartegi atain eukiko dugule. Eta ia danok partidar bateaz kozatzeko aukeri dukan. Ondo izen eta laster arte. Alka. Ahí estamos. ¿Eso qué es?
Bueno, arratsaldeon berriro hemen ja beroketa lanak amaitzen da zontxe pelotarixek eta laster hasiko di partidu jokatzen. Esan bidana da, bueno, hemen gorrixetan, maguregi daukagu horrelarixe, txapelketa askotan aurre ibiltzen dana, eta aurrelari gogorra, golpi deuke itzela, danetik emotuz, eskumetik, errebesaz, sartu be pelotik garbi egiten dau. Gero bera pareja Argoitia, 15 urte dauk esan arren itzelesko pelotarixe, eta, bueno, ontxe badoiz aurkezpena itxa, laster. Eta, gero, Zamoraz eta Zamorei buruz esan hau, Zamora urlari erremetatzi guztiako, da, egune dauken ina oso arriskutzu da, baina hoxe, egun batzuk ez ditu baino onak eukitxoen, da, bueno, horre faktore importanti zen da hori, honen partidutan. Eta gero Txaparro mutiko indartzu mutiko indartzu eta hemen, sexta gora, ia txapiontxo botako dau, eta urdin, saki orduan, Gipuzkoarrak etako dabe. Betxo, era batera, azken batean hori da, ezta? Bai? Arratsaldeon, Bizkaitxarrak Gipuzkoarren kontra. Hori da. Bueno, definiru osuz lau pelotariak. Ez dakit favoritoren bat daukuzun edo, Bustitzeko, Favoritu, Ia, Bustitzeko kapazarin edo. Ni beti jokin alde, ezta? Jokin da, Argoitia gozo, seguru da. Bakizu, aurreko astelenin ikusi noan bere partidu bat, eta 30 partidu, esan palo bat bezein, bat bez, 0. Pelotari oso segurua, bai. Bai. Bitxu, ni neu bai guztiko naiz. Zango neuke, gorrixen alde, apostatekotan apurtxu bat padabe, gorrixen alde. Zeu definiru zuzen modun, pelotari ja, bueno, jokin ez obran ezautzen dugu, jonik inek kapazidaden dizago pelotan etxeko. Alde bizetatik emotortu ondo, da, bueno, praktikamente dan etxena ondo, errematibe ondo, eta bueno, ikusten da zelako guardaespalda zaugon atzin. Argoitia pelotari segurua. Bueno, partido baten bezileik sekula zer esan, eta pelota partidu jogatu midiraz, da, bueno, ontsi guziko. A ber. Bai, hori beti ezaten lez ez da. Azken nire peloti biribile eta... Bai, partidu jogatu midiraz, bitxu. Segurotzat emote hona irabaziko dela partidu, hori da. Azken nire galdu itxen da. Bai, ero txarto hasi, ero bate kursau etxen da, ero bestik egun honeuko, eta nire ez usteguk. Jokin egin berai, Maguregiri eta pasau jaku hemen ez da. Gramniko finala bere onda kontra eseren galdu favorito klaru ezin, jokin da aratz. Bitxu, hori iztu jakima? Bitxu. Bai, pentsote jokinek eta aratzek jokatu dela. Hau eki eta bere horren kontra. Bitu. Eta bai, eki da bere horrek irabazitzen. Hombre, eki bere hau pareja darrala, hori be, Bai. Bai. Esan bi honera honek, bere hautarra gogor dabez. Bere anai gaztip, Bera naziztot ezaututen bera matxin berak, horrek horrek agandizen da horre mutil horrek. Pilot asko sartzen hau da, kristo horrebezago. Horrebezaz atzeratzen da, ino baino beto. Aukerakua, barruan, perfecto. Bai, edartotxo. Peloti dominau, aurrin topa, nabarrun. Bai, Magurek esasun modun, ez da? Honek edan Bai. Horrek, gero banera bizta honauko. Ez da, esatuzuna mutil harina,
hainketatik harin dabilena, hainketatik gogor dabilena, baina biztioko eta azkanin pelotin gani beti otena. Hori zeuka horrek. Bueno, gero... Zamorakan txulara. Hor dauko aukerakua, Zamorak. Atzera. Txitxakan bila, urten nengo daua. Urten nengo dau. Edarra peloti sartu da bena. Ez da urten horrek, Ez da urten. da tanto gorri. Eta tanto gorre. Bai. Bai, esazu, hanka bizkorri ez daukela jo gine, baina daukene zapatilla taliaz, Bai, zankadi handizia, baina... Zapatilla gai, 58 ez dait ez daukena hanki, Lobet enten goleko horrek. Bai, edarra gabarri, Bai, ez mutil altura, Bo. Ja. Txaparrok eskumia zondo emototzea, Lasa gizona. Ja jo gine zeitxoskon. Zelak errez botaten aben atzera. Ez, urten nina. Erdi goitzi botaten hau, izkant eskapadatxuaz, Beste aukera bat. beste aukera bat egiko dau. Tak atzera behitxu, eta ez dut sartuko ba. Da, izei sartu da. Inar Horrek inarreke ba aspertu berte sartu. Bai. Horrek sartutzen da, asko pelotari oso seguru da. Inarrek gero dukela postura hori oso politxak ez da. Bai, ondo luzatzen da. Errebesaz oso ondo luzatzen da. Amagoz urte du bezala. Bai. Amagoz urte. Horrek apurra puntxartzen abenian, buah. Bai, bakarrik posturiaz bakarrik. Bai, ondo luzatzen da, orduan bat pelotia ondo atzeratzen da, baina horrek puntxartzen abenian, bastante gizio mogotzu pelotiari. Bueno, agurek eta argoite hiru, Zamora da Txaparro bat. Jokin sartu, barruen laga eta tanto. Beste tanto bat. Tranquil da. Bai. Muti tranquila hori. Jokatu da makina partidu ditxotxu gondak. Tranquila ese bote como duen. Claro, ahí está. Se van curtiendo, Bai. Xupa. Gero palaki bitzala egota. Saki darra, sartzen agin. Honeke... Jokinek zagero betranki jokatu beleko. Dauko luzeriaz da palankiaz. Errez baino errezo jokatu goleko. Eta ero non kontra bebai, Alturi edarra, horra zelan heldu da. Bai. Alturi da bezu, bai. Harto. Eta Zamora. Bai, pelota forzaua erdi pasain otzo. Bai. Da ezin erun. Aunque alan da beni pentsatu tinarrek, beste losatxua goro joko dirokola. Hori estabil frontizin alturi topaten da. Honek berritxone jokatza, berritxone sari berara da. Bai, isaleik, ero askotan behikari, hemen urdinera botateko edo, xamen apur bat goizan jote mozu, Honek gaur gitxu. Urdinera, sarera jatzu baina ez gaur ez. Urdinera, da sarera, eta... Baina, bueno, losatxuak gorago jo bileuke. Oingun, Betxu zan heldu dan. Heldu inar. Eta Txaparro. Aire. Horma bizak, heldu ingo da. Eta ja, erantzuna atzera. Txitxakan bila, behitzu zau pelotu sartu da ben, pelota erdi pasaua zelako sartu da ben. Aukeria. Barrio. Urten nengo daua.
eta gatu indaz. Ez, agurten azken Ondo, ima. Zamorak ondo kolokauteko pilote. Bueno, bigarren tantu urduinetzako. Bueno, partidu politxo hasi da, ezta? Bai. Tanto politxe, gutzek itxi. Bai, pelote hauak. Hemen dugu, epaile lanetan bezure semia, zer iso da, bera? Serio, konzentrata. Alperriko berbaik ez da dengo. Ja, botere materi ikusten nahen edo. Ondo etortan da, eurek epaile itxi da, lotzak eta galtzeko da. Bai, Askotan danetarik ebida. ez da erretzan hauzi xeuen partiduen epaile eta... Hori baina, azken ima danetarik. Geupe hori zitzen getu. Markadoren bizanin, markador. Juezen bizanin, juez. Eta oina hemen, Bate suspeniute bani partido izokatu dut gazirean, partido izokatu. No había otra. Eta gustora baina. Gustora, orduan gaztik, eta sasoia darra. Orduan, Etxasen bider, bolak egon data. Jota, ze paso batzu da, ez. Gero kontra nahi ez? Atxe gustora etxe. 6.000 zatun da, 6 horte. Epa, oan, inarre gutza. Bai, nosarra bat indotzo pelotik ez dit, bera Urte guztien bera ez dakaso ondo juan edo pelotina gauza raro bat egin dago. Bai. Ia ba, jamorak eta jogin sartu, eta atzera. Gau linio motzen. Ia, rebote luxia. Beste aukera bat hor. Beste aukera bat. Eltsu Txaparrok. Beste aire bat egoiko da borrak. Ez da heldu, Ez da heldu ez. Argoitia gondo ipini, baina Zamora sartu. Mucho. Horror. Argoitia berri barrure. Txaparro hor da duzten da. Bigarren Zamorak. Hori bai. Oin, eta hori aukeratu da. Bote Lucian, Txakamila. Gora. Ba. Ez da izan erretza birre botetik, baina... Ez. Ez izan ez. Jokinek, behitxu dugu. Bai, esatu zure modu, nori ondo juten da botera, aidera botera, horra horrein ondo juten da. Hor pelotia sartzen bozu, horre lau eskuadrun, puf. Hortxe, ostantu betxeko aukera gaurtxe dauz. Zamora sartu, bipareta, eta kanto beharra. Oso ondo, bai, kanto beharra. Zamora, peu fronte ondo ezautzen dago. Ai, hame partida asko jo batu itxuz. Hau hemen barixeko, ez dut esango, baina bitxi bat baina. Asko, bai. Opini. Kurrillo edo zule paparrin ondo. Amara, gatzera, libroketa hau. Epa! Engantzara zu moto. Mostu. Eta Heldu egin da, baina apurtxo bat ezkerreko paretin sartu dago. Eta partidu ez du, Zazpitxo goz. Bai. Hasieran arretza motea. Bai. Baina, bueno. Peloti borobila. Peloti borobila, santamente. La fronte kuadraua, Bai. Baina aurreko frontizia txikixe. Txikixe, askotzako bai. Batzuk ez nixatena bazerta, askotan. Eutzi Argoitiak. Txaparro bez. Hortipai. Zan heldudan, Hortipai. Ea ondo ipini dau. Bai, kendu indotzo, aurrekuari. Argoitia sartu dut, talian. Errebote Lucia eskunia, zereitzu zelan solta hotzon. Bai. Egarra
Ederto gaietazo. Zelako derto solta hotzon. Eta Zamorak Da, esan edun. tanto errebote, eharra. Eskumia zelako ondo solta hotzone Jokinek. Une gazte dio, Eta tanto. Santi izan da delez, koiskorra bitxi importanti da. Exactamente. Ja jaunek baduke koiskorra. Ba, hombre, dauken koskorra. Da, ja mototze pelotia, Ah. astindu Sasoin nago zonek. astindu da errege mototzez. Saso betean. Jo gintzakera. Da gero esatzuten modun, horrek Jokin haitu zelako alturiako. Natzani palankik hori xeuko, ez? Palankik etxotzo pelotiari veloziari, mon, bai. Batzuk palanki egitzen dabe, da gero postura motx-motxa. Bai, behitxu, dato errezata da, peloti. Dezu luze, beti. Luze eta luze bota, da errez bota errebotera, da komeditzak. Zamorak ondo, ia, honi beste... Tanto, behitxu zelao tanto edarrein naben. Bai. Albotik, Albotik. Da, kontu zeubida, hemen albotik botatu zenine. Frontizine, kanporatzetxeko joeri hauko. Da, hor, bitxu, ondo sartu otzo. Ondo sartu otzo. Da, tanto egorri, beratzitxe bost. Beratzitxe bost. Bai, hemen tanto bien, da, Zamora gatzera. Txula mila. Jokin ebitekin behar Ne. Han jauziago. Urte nire otzo zestatik. Zelan zan hori, zagarru ustela? Se le cayó la manzana. Hori, se le cayó la manzana. Bai. Sartu bezain pronto inda posturik ostagoena, testa gehiatu peloti, da bitu, urte nire dutzu. Bera aukera txuki dagoea, tanto itxeko, ze Jokin bebarri non da, eta ni pentsatu, eta hor mabiza botatzen dala. Atzeko zuretu, txaparra behartu. Behitxu, zelan erako ertu bota benatzera. Zamorak. Tantu domina, tantu behin. Tantu behin. Aire, esatze txaparre, baina txaparro ezin sartu. Eta pelota komprometi usan da, eta txarra bizintzako bai izteko eta erreboteitetako bai. Na, bueno, bon, bai, karreilatxu hartu da bela emoten dago Maurik eta Argoitiak, 11 eta 5. Eze bezian 11 heldudiz. Zazpitxa bostetik. Pasakin arazoi bari bixek, Aurrako hainka aida sartu, heldu ingo da errez, bai. Txaparro geltzi, kontu zor, hori gora doia, urdinera, erreboteko urdinera peloti. Geixei, horra horretik geixei laundutzo. Horretagon palankia, ze txapanganin esposu izten peloti. Ontxe pasadona, pasaten da. Hor, taka, behitxu, berak egin dago hori posturik. Tak, hor, hortzen jaben gestu gezan daudana. Baina, atoro pasau, gure pasau eta gero presitxe altarriko da, eta... Bueno, urdine lehenengo pasi. Urrengorago, tak. Taka, Que quede clavau ahí. Bai. Askota pasaten da, hausen biote eta gero urrengo egin bez. Jokine pasta nitxe. Inarrek. Pelota zaila sartu da Txaparrok. Jokine kosta ostaruan, errebotia. Arrimau. Amba, ana. Arrimau, deja de gonen. Zelago veneno, bai? Deja de gonen da, el que pone detrás de la pintura. Bai. Ze pasa modun. Osta eruna berroti da bitu. Eskerreko orman. Osta, baina, ja, irutie, importante. Nergazia, Txaparro sartu. Txaparro goitxi beraz, topa guengo dago aire. Jokine, kortadia. Zelako peloti egin da, Esku bateaz. Preso heldu,
Aur ba, betxu. Steizen aixan da norrota. Ez, barrune iban laga. Preso atrapada, baina, claro, preso atrapat demozu azkenin hormabila botatezu, ez? Baina, bueno, ez dit, Baina- zehaztan izen aixan da mota, barrura. Itxuri, ni barrure botateko hartuzu ez da. Betxu, barrun preso euki daua. Baina, bueno, tanto eurentzako. Uxa, balixoko gan. Ba, Sarritxe komentatu duna, bestik ekoiko txapa bota dela, bueno. bueno, ya está. Norberan aldeko bada, Vale, igual, ez da? tantu bardin balitza da. Ia, jokinek. Arri molte. Txaparra bada. Ia, argoiteak. Beran amos, zurri. Argoitiak, Gana eruen, da gaina, hemen da. Gaur, palo gitxi jo dituz, gaur, arepe. Betxu, Abesti bai. Palo txaparra. Bai. Betxu, mila urte inzatu dela beran aitxe. Argoiteana. Lehen ez da zibilizan? Bai, ez da edo. Aitxena, naixi. Agirre, Igor. Igor. Bai. Igor sustaeta. Bai. Ni jokatuta bat araz. Da, azken osako, jokintzen. Bai, jokatu dugu. Nik horre jokatuta bat da berritzuko torneo irabazitza bai. Fíjate tu? Ze beragaz? Bai. Bai, Ni ordune, euro nega dinero, amazazki urte goiko neban. Aurrin jokatzen eban, ordun delantero nintzen. Da beraz enpare jauztien. Bai, zezu hasieran aurrelari zezin. Aurrin hasi nintzen. Zeu zin, Ameriketara hori guztien, atzelari? Ez, Ameriketara ja zagero jo nintzen. Baina, bueno, hori txapelketi justo beraz Igor susta eta jokatu nahi, dira bazin genuen, berritxuko txapelketi, mira tu. Igor Aldazaba, susteta baserrikua. Susta eta zara baserria? Susta. Berritxun susta. Eskapa bainotzo da bitxu, tanto. Nahi barik, baina Da, lehenengoz eta, erretzerun da. ez dago argoitek, ez dago eskumia ondo geratuta. Genin zabaler urten jako, baina, bueno, esan duen modu kuenta igual, ez da? Hori da. Hemen ez dago, Maurei argoitiak, 15 eta Zamora Txaparrok bi. asko gezango leuki, etxau queriendo, baina, bueno. Pizkatak izenak, badaki nora bota be. Ontxe, asteburu hontan die honek ez da, zereko Durangoko finalak. Bai. Durangone, buru falletozte pixkat, baina... Bai. Durangon dago ez partido darrak. Berritxun be bai. Berritxun be bai. Bai. Hemen be. Bai. Betxu, berritxun da ze... Berritxun bost partido. Bai, maiatzan 17 bixer. Bixar, hori da. Atzaldeko lauretan hasitxe. Daukau, lehenengo partidue, Arrasate bere hau, Arrasate bere hau. Ni beti bero, atzez hori zalakon da. Bere hau, bueno, bere hau. Ez, bere hau dela. Itxuri bertaku da, eta... edarra hori ez dute kontu, handa gora. Katxen hain da, erretza, fallau. Arrasate bere hau, orkatze da aratze bertan etxekuen kontra. Orkatze markinarra da, berritxuko eskolan da bil. Eta gero aratze, besatu. Boikotxea. Honepe, 16 urte duz, 16 urte. Bai. Sarrekin, neusixeokin. Kopian, bai. Gero bigarren partidu, hau kadete mailaku, Arrotxa eta San, gorri, etxekuek. Arrotxa ondarrutarra da pentseot, ezta? Arrotxa, haitxe ondarrutarra, bai. Eurak uste dut izpazteren bizi zela, izpazter garratan. Arrotxa, hau aurrelari politxea, eta gero Asan. Asan, bai, hori berretxuko. Jatorri Senegaldarra daukena, hau oso seguru da. Seguru eta guztiak, dane guztiak dago, postura politxe duk ez. Hone zein zuen kontra duke, Markinan kontra, ez da? Markinako, jokine, barruen, eta tanto, Zamora heldu da, baina horminan kontra ezin gaten. Hoxe, Arrotxa eta Asan eduke, Markinak xemengo Ander Ulibarri, eta Jon Bustin den kontra.
Hau partidu gogorra izango dela pentsetot, ze honek beti alkarren kontra jogatu denetan partidu oso parekatu izen di. Gero nesken Hirugarrena neskak, ezta? Nesken finala normalen Erika eta Arai, alde batetik, Gorrizko, eta gero Iarte eta Maian kontra, bisek berritxuko eskolako. Bai, Markina kontra berritxu, bai. Hoxe duk euren alde. Euren frontoen etxin jokatzen dela, baina Erika eta Arairi irabazti, nik ez da partidu Bai, bat da. gaur egune... Nik ez da partidu. Gaur egun ez da berrez, Ez da esaten, bisepe, Iarte eta Maia bisepe abile di, eta partidu... Bai, da, bueno, euren frontoen jokatzen da, eta baina, bai, ez iba... Erika eta Arai, ba... Gaur egune aldanein parejari gonena. Aurreko partidu ikusi bozue, ez da be, utz bat eitzen, da, horrekin, askotan ez dagoetan erretze partidu eta ez, hoxe, da ni dakitala, ez daitik inoz galdu den partiduik, parejan alkarraz jokatu da. Eta gero, urreno partidue, Altzalei Argoitia bigarrena, ontxe jokatzen dagoen. Ontxe jokatzen dagoena. Ez, ontxe, Inar. Altzalei, Alain Altzalei, aurrelari Abile. Pequeño pero matón, eskorra. Pelotarixez, Ez dakit aurrekun hemen ondala aztebi ero egon izan beraitxaz, berak Alaine jokatuan hemen da Gerritxik nozan txarto. Gerritxik gero lepoko minaz dubil izan. Da beraitxak esan da, zelan denporan da bilela denpora baten lepoko minaz. Eta hemen hasi izan jokatzen. Amora, dejaba politxe, Bai. Ez totzen, nahi politxa da bitu. Bai. Da hori, desaten hona esena, da hemen, Aztebi, ondala barizako biru izango zen, bai. Da hemen jokatuan, da ondo hasi izan, baina fasteza eta maitxu ben, Alainek. Gerriko mina, lepoko mina, zero azkize pasaiak onda beraitzak ezaban, keiale bat inporreaz da pentsate bala rekuperaten dola, baina txarto amaitxuan, pelotia buenara botaten praktikamente. Osak, ez dakit, bizarko zelan egongo dan? Bai, ondo, ni pentsa, astelenin... Eldu ingo da? Astelenin... Eldu egin errez baina... Bai, eldu da, baina... Ja, pentsaten edo, askotan pentsaten edo, kontrazioari begira ero, gauza asko burutik. Pentsatik problema dugez, Homer Simpsonek ezabana. No hay que pensar demasiado, Homer Simpson, baten preguntot, mouko beste izan da, Homer, ¿qué has estado haciendo? Sí, he estado pensando, ¿qué? ¿Y qué te ha parecido? No me ha gustado. A ver, Ana, dame aquí, barek asko ez dugu da. Bai, holagu pasen. Hori da. Eta... Hori txapa. Boixe, komentaten genduna, hori labarre partidua. Altzalei Argoitia. Bai, Altzalei... Zelako pelota zuzoa bene... Esatzu dena, Altzalei Gaztelein jokatuan partidu berritxun. Da, ondo. Jokatuan... Peru... Zeintzuen konta jokatuan, Peru eta... Osta-ostan galduen. Bai. Bueno, ordune... Rekuperate egongo da, Partidu hona, hirok ezaban... Guriek irabazi dela, baina osta-ostan gerri emotzela, da... Bai, Altzale, pelotarixea. Eta... Argoitia, Inarreaz da, mutxaz, Argoitia bigarnaz. Eta zeintzuen kontra batzen da, Txomin da Eneko kontra. Txapara, Kormabiku amargarren kuadratik. Kormabiku aurretik jundi. Baina, zuzenin junda jokin bertara, buena joan be eldutxe zen. Esate jardu dutena, eta gero kontran Txomin Landaluze, izango ez da? Txomin Landaluze, bai. Bai, haue bufa, peligrosue. Peligrosu honepe, dana da egitzen, da bizizia eta eneko... Bizizia eta trebidua. Eneko ez duke zitueta. Eneko, bai, eneko bera berritxuko eskolaku da, baina sopelakuro, nakalko bat. Eneko ez da sartutzen da hau. Iarten ebiz izango? Ez.
Eiar bera besta Edo, sopelako edo. Iar. Igual ez ari biliko txarto, Alto bat, zagero bat, moreno bat. Bai, zelik, Bai. Da gero... Postura pizkat horretako, agarrotauak edo Bai, lotuak, baina gorre mototza, Atez eskuniaz gorre mototza. Pelotia sartu eta ondo ibiltzena. bai, da gero bestaletik, da gero azkeneko partido da, ja, nauzizena, seniorren partido izango donke, ba, haue partidu ikusteko izango, aukeri daukezuen, no, jon berri zurez, haue partidu mesio ikuste. Goiko zarera. Goiko zarera. Bai, partido hona bai, joder. Aron, con metelotoa. La aspiradora salegi. Salegi gaina untxe, berritxeko finala klasifikute, eta Donostin itzelesko partidu jokatu. Donostin aurreko astin bai. Zeu egozin ginen. Egon ginen da, bai. Zelo partidazo jokatuan. Bai. Es un seguro de vida. Salegi es un seguro de vida. Areke txitxak bisek errebota usitzen bata Bai, da eskani bera tanto. Da bera tanto. Bai. Eta luchador, nato. Eta gero beste txitxak, beste tanto baten be. Beste tanto baten be txitxak bate erreboteoan, da tanto ibanan be. Bai. Ez peleador, barrinda pelotia espauko aukerarikan, juten da. Han juten da. Eta euren aurkari zeintzu di, arbe da lekue. Lardila arbe, da lekue. Arbe berritxon. Hane gozaun. Bai. Arbe oso errematatzaile una da gaina leko motxien, fronto motxien, da bera ez da indartzue, baina Markinen ondo moldatzen da, baina bere frontoela, fronto motxien, honi dugu da. Ze esan ez da. Baina arbe pelotari eta erosin frontotan aki moldatzen. Bai. Azken ima, Markina bere frontoia da, eta donde mejor, no? Baina, bai. Eta gero lekue, zure ondo esatu zu. Lekuaz, bai, ni lekuaz, Danian jokatu neban, afizionauta jokatu neban hemen. Jokinek ezin sartu. Afizionauta nire lekuaz jokatu dukat. Kontra handa, beraz, bai. Eta gero Danian, urte batzuk, bai. Danian belkarra zogatu zen. Bai. Urte batzuk, bai. Baina, lekue belen, aurrelari izan da? Lekue, bai, urte batzuta doiz da gero, baina bai, hori beti izan da delanterua. Afizionautan ibili izan delantero, da gero Dania aurretik guztu milforra izun zala, baina aurrelari, Ameriketan aurrelari, da gero netorri zanin, ez dakit noiz, ondala zemat urte, baina bai, zage hori pin izan. Bai. Egun hori ikusten da zoze. Bai, ez da, siempre hay algún dato que añadir, Urrengo leku gaitxi berbain biotenin, beti da ni jakin izan baina. Bai, ez da. Kontua, Si yo te conozco de toda la vida, Sandra, ya está. Lengo baten behar mena, zan. Berane bikotiaz, egoinen, kontuan egoinen. Beran ibilbidez ez dut asko zautzen bakit, ikusi txarto, baina handik aurra. Uste dut milforrera izun zala lehengoz, uste dut, Ordune urte batzuk. Da gero handi Daniara bajatu zan. Urte batzuk gengo da, zan Danian bezatuz, ni urte batzuk honi zan beraz, jogatzen. Urte batzuk badilea zizala, milforren salatu zala, nik pentsaten dut, nik 99 debutan eba, bera horribliko zan, 99, 2000, olako bat, debutakoan berape. Son unos años, sí. Bueno, ikusia, gordon daukau, alde batetik daukau, esan dugune, berritxuko bixerko finalak, juntzaitxe ikusta, lekoi bada, Leku eripada, ez da? Barruen da, tanto. Hemen da Euskal Jai txapelketa irugarra, hemen da kanporaketa da. Eta Durangokoa segiz esan. Durangoko noinek ez di finala pentsatu. Badakite zeo zerripini da bela, baina... Aurreko nebialdu bene, zera? Zelan...
zela soin campeonato txapelketi da. Baina, bueno, Eutzi. Pelota saileruan. bueno, horrek gure partetik Peru da bilor. Peru eta hau bai, San Martín de bai. Nor baino, nor gehiago zageruak. Ai, betxo. Oingun, bigarren zeta estua doia. Bai, sortitza 7, gorriak arretik, baina, bueno, momentuz beste etxura baten. Argoitia normaline kantzen da, militzake apurtxu bat. Oso forma honin da, baina edadi gaitxik eta gorputze beha egin dut, horrek esati da. Zarra. Haurek ez dut sartu nahi zen. Eskumiaz insistiruten hau txaparrok, baina pelota honeaz mingitxingo dau. Bai, ze jokin pelota moteltxo komunista. Bai, ze badaki bere konpaineruke atzera botako dabela, errezoten muinako dabela. No, bitxu, bak, 8. kuadruan, bitxuarek, lako errez botaten da bene atzera. Bitxu, 6 arti mota hau, eta... Zamorak indarraz nahi zen horre matau da. Zeo zer, ez dit barrurako joeri, zer botaten zundan, baina lurrera zuzenian. Bueno, ba empateateko daukeukia da, baina beratitza zazpik. Ontxe, gero beste zer bat da. Mucho. No, pelotilla, erunda bene arboitiak. Zamora moztu, ez izango mosketa ona. Mucho. Hau peloti bota ben txaparrok. Hor dauko, aukerakua Zamorak. Aukerakua eta betxu. Barri urtezako. Beste zagar bat, lurrera. Eta Ibai, lehen esate baina, bueno, gero esan bidana bai da, Bermeoko hartza fronto eleganti. Zo zerretzu opai partiduko zela, bai. Arraina soka jai alai. Antolatu da, Bermeoko sexta eskolik esagen nulez aurreko, hemen, berbaldi baten esagen nulez, sexta eskola barrixea Bermeon eta partiduk antolatzen da biz, domakero ez, baina sarri, eta, ingune antolatu da, arraina soka jai alai, sarrera doaineku edo dukezue, orduan. Nizuen ahune partiduek di, Domeka goxine, Domeki maietzak 18, Goxeko 12etan hasitxe, lehenengo eskolako gaztetxuk ordu erditxu baten euren exhibizinotxu bat egongo da, eso es. Danon motorra berotzen juteko, gero Bermeoko anaibik, Aiart eta Aretxek bikote eitzen dabe, eta jokatuko dabe Tolosarren kontra. Tolosakuk dile pestot, oier da la pestot aurrelarixe, eta zageruan izena zena zakordetan. Jokatu Baina bai, pentsatu dena itxala Tolosako ekantxeru. Eta... Boixe, Bermeo Tolosan kontra lehenengo, Gaztien mailan. Eta gero jokatuko dabe, estelar modun eliteko emakumien partidu bat eukikau. Eukiko dabe, ordu bat erdixetan. Ordu bat erdixetan jokatuko dabe Elaia Gogenola eta Maia Goikoetxea Berritxuarrak, alde batetik.
Eta beste aldetik, Erika Mugartegi eta Arele Jardi barri dobe. Bai, betxo, Horre, lokiten. bueno, elaiak egune dukenin, neska bizixea, zenixo ondugu, Rematetzen dago asko. Bai, rematau Bai, peloti topa aurrian, ondo topaten, are bakit peloti topaten da, oso... Naztetan ez Es muy pelotaria alegre. Bai, naztetan ez danin batzutan, ostras. Bai, bueno, azkenin arriskatzen da benak asko ez lo que tiene, ezta? Baina egune daukenin gune iruaz, ez tarretza izan, eta gero atzin maia goikotxa, maia be gazte-gaztia, baina gune daukenin indarra da peloti sartu ipin, honepe, ja hau be aurten egon dabe, ja elitera. Eta, ez da, 13 urtetxo, ez? 13, bengotxo urten pentsetot. Eta gero, Erika eta Arai, lehen da itxetitzu. Honen ingurun, asko izan behar, ez da, bueno. Orduan, akordau, Bermeon dokezuela, Arraina Soka, Domeka Goxin. Zaten, naiz ba, Jose Berdixen. kalendarizu topera daula, azte buru hontan, Bai. Entre Berritxu, entre Durango, entre Bermeo, gero gaur Bilbon, Bizarre Donostiko Jaialeibeko partiduk, dana. Bai, gaur Dana batzen da. Gaur Aironkapeko partidaz, ez da? Gaur Gernikan, bai. Bueno. Bueno, hasitxa, ontsa zazpietan, ez da, hasitxa. Ia. Bueno, partidura begira, zorion, 13:07, momentu baten pentsaten gendune, Bai, 8 zerro baina bitu. 8 noixe, argoitian palu, Listo, katapulta dira gorreziak. 13 tentora, 13:08, onio guztan, zer amaitxu, baina... Bera Zamora. Xopa. Eta sakia zuzeni txapara. Ba. Olako ikizgen. Sakia dibotan dizo mobiotzo. Nire usteze, bere sakia atarateko eri izango da, baina bote txikinari botan dizo mobilako sakiari. Bai, horre, nien nintzen atrebi izate, baina aurreko azte bizetan, horre Donia de Loitzuneko txapelketa benego da. Bai. Gazte batek, bidarteko gazte batek, horte indarra eta gogu eta esagerau, are berdine pasedakon. Jaixe, pelotia txiki seitotzea. Itxi, peloti itxi jauzten. Bai, da gero haitxotxu Luziek, Claro, peloti goruz urtetotzuta. Tendentziz izaten da, bote txiki jaz peloti goruz urtia. Goitxi bera. Ba, importanti da, emoten hau txorraga bat ala, baina, zelako garrantzitzago, sakian, boti ondo motiak. Onde jokine eskerreko hortik. Jokine barrun itxi da, baina, iarri otzu Zamorak, geratu aldain hori, eta tanto, sartzeko pelotia. Bueno, pronostiku beten dira zorion. 15-8, abigarrena, lehenko kusi matein da, be? Lehenko, be? Zigura bera horako bat, ez da? Bai, 15-7 pentsat. Bitxu, airin irabazia. 15-7 eta 15-8. Hori da. Gaurko partidu, miau, irabazia. Ventilau. Bai, irabazia. Gorriak irabazia be. Gorriak irabazia be, Bizkaitxarrak. Bastante errez ganera. Bizkaitxarrak. Hori da, Bizkaitxarrak bai. Eta, bueno, oine... Bueno, pues...
Bueno, ikusi entzuele, hemen Ibai animo bako, eta urrengo partidue, hemen egongo, kontu kontari. Beste zereini ez daukaule, gaur egun guzti biharrin gatu barik, izarradi baten egilega, oine pipa batzu jaten lagakotze Ibairi, monu daukela pipena, eta Botzaka handizek arrio baina oso hori zumidetxera, hongo martzen. Hobeto, pipi gatza ukitzen da, ez da, ona osasunotzak ez. Egon ezin saldira, Ezin saldi? Pokasal, ez tira zarek, gatz granula guaz betete dorten izan. Normal txuti da. Bueno, azkenine partiduen zera, ordeni aldatu inda. Eta boixe, azkenine hori jokatuko dabe, eki xuban da txanton daratz, ez da? Txanton eta aratz, bai, ikusten daunez aratz falta da. Aratze pentsetot futboleko entrenamentu edo honek Ibarren jokatzen da, Ibarreko zeina da. Jode, bueno, azkana jokatuko da, denpori ukiko ban. Baina, tipa, igual... Lauterrixan kamarak ipintxa etorna zenen, grabazioen martxan ipintxa etorna zenen, beraz, honaz da, ez aratz, konfundi biza ordu da, zela da, Ibarko horrek txandalaz da, jonda da, ez hori, zestita gauzak ekarta etorrenaz, velozia baten Ibarra aldera da, jonda. Ese cambio de partido... Le ha pillado el toro. Ez da egite, zein izango dan hori, motibu partidu aldatzeana. Bai. Bueno, bitxartin, hemen daukauz gorrixen partetik, bai, txaina, segundo bat. Bai, hemen oine jokatuko da ganak. Gorrize Altuna eta Aratz. Azken inoiz Altuna eta Aratz di pareji. Vale. Altuna eta Aratz txanton ondorien kontra. Gaurko partiduek gogorra izango da. Pero Altuna ez dut ondo zeutzen. Baina bestie Altuna eta ontoriei buruz, Ibaik gero komentatu asko. Aratz gaitxiko, danok ez hau. Hau zagero oso seguru, indartzu, eta hori honik mutil gazti da. Honik kadeti da berez. Han, ontxe bertan aliegu da. Frontora. Eta erropa zubixe jazteko da nire. Bueno, Aratze berritxu barra, oso indartzu da, eta seguru, gazte-gaztetatik beti goiko mailetan ibili da jokatzen. Indarra honei harin etorriakon, honek Santik esan nahin koxkorra,
harin etorri dakon, eta ja urte batzu badaro ez, ja nauzi xauekin jokatzen. Gero, txanton daukagu hemen, txanton Margina Xemindarra da, hemen Iparragirreko baserri bateko, mutil gogorra, eta afizioie zestakue beti itzela euki dugu. Umetatik nauzixen partidutan hemen otezan mopiaz izardizek eta ziketzen, eta falta itxen da ben dana, eitxeko pres beti. Chico pa todo, salen ana, ezta? Bai, oso afizio handixe dukena. Honeke zestak gaztetotxu, baina, bueno, erabilixanaz, baina honek guantez ubixe ikusti da, jarru izan, ez bai? Ixerrez ez dira. Bera, eta benara itxepe afizio dugu itzela. Bai, hamen nun matxin ibligo da, ba, ezta? Bai. Bai. Hamen hau txatzen da. Ba, bitu. Bai. Hau zeni dugun legune beti, partidu guztien. Gaina, jubileute duela pertsio. Lehen kanteran itxoan, biarra, hau gizon gogorra. Zein, Antonen etxan jubileta? Bai, pesto jubileute duela. Jubilatu dira? Bai. Hau lehen... Ameriketan behurtik egin dugu, Hore Ameriketan... Zestaz ez, baina... Ez dizez... Biarri ez dit... Jardinero edo kamionaz oso bai. Han ibilitxako hori. Biarra indeta, bai. Bai. Han urtik egin dugu, Hau horrepe hizo las Amerikas, baina zestiaz bari, bestera. Bai, bestera batera. Hori da. Semie, zestaz, afizio itzela honek. Ikusiko zuen. Bueno, azken finine... Mutik segurue da, jugadak eta gondo botatu etxu. Posturak igule motxuk ez da, edo? Bueno. Hori, janpipaki bai. Indarra hartzeko. Gozi doi eta. Gozi, honei semi izango zen, bokadilloen bile guteko. Pasan, azten be, Bixok, partidu jugatu ban da, esan ekoizan ona, ebana, horre markinen da, denda bat. Farmazioan ondoku, bakizu? Maritxu, bai. Maritxu, jubilau izan azali, alabide. Alabiotena, bai. Han eitzen dago, jonda, bokadillo, ogixe bezendu izun eskatu, jamoi bertan, Data, bokadillo erra. Bai, aprezio koste, bertan, danetik saltzen da, gana. Hor saltotu danetik. Un mini market, mini supermarket. Bai, aukeri horixe da, jamoi emoztotzu, etxako eitxotzen prezizioen, horrek, ogixe nahizuen hartu da, erdixen eitu da, hobi erdik horretotzu hori, da, hori, laborarin ikasten dauten izan gaztik eta asko zuten izan bokadillo hartzen. Lehartu behi ikastetxin ikesten daen gaztazko. Geu behin baino ez uzun dagoz, bokadillo hartzen. Bai, gaztazko dakizu horra bidi, Bai. Dakizue, Margina Xeminen basabizen honoz, da nigo zure jane bokadillo merketa hon, karnile bai barrita, hor behukezu eukerie. Maritxu den da, guen kalien, gaina hortxe, taberna danak dauzan kalien dugu. Ahí está. Bertati bertara. Oixe, araxo goina, semi garritxute da. Eske ganera zeu eso zu modun. Bernila ebai barri, beste gauza bata, Oixe, eguneko, antxez jaltzen da. Bueno, ondinoko, arratz berritxuko faltara. Torria, aldatzen hongo dorruen. Hor da, zurizko jantzi da, Vale. Bueno, Hortanta horana azpixen da. Ja, eratzeko, kasku da zestio ontsu detaten zestian pultzatik. Eta... Berotuta hongo da neroz, bueno. Mintu batek, berotu. Arrapala baten etorriko zen da. Hori, eibarren hori gaina atezaine da. Horrek zen luzak eta zemate egin dugu da. Bueno, orduan epele etorriko da.
Horre beso, zestu jantzi da, ja, Ah. azteko modu nengo dala. Da, garrotazo batzu solta gotoz. Une gaina berotzen ez da gokitzen ez. Askotan eskuturrela mugitzen dabe, tiki, da esan. Da, venga. Sartu da, esateago, berotzeko. Izarditzen urten bidala, baina... Ni hori esate ustan, neure entrenadoriak, Fausto Larrina, legitxokuak, esate ustan. Peloti ondo berotuta eoteko, kantxara iserditantia zumi da. Dalan zan, Alan esan bizan. Iserditzan, partiun ez da zibir. Iserditzaiak kantxara sartu bida. Horre, berritxuko eskolan asko ezinen ibiltzen ez da, edo bai? Lekitxo eskolan. Lekitxon. Bai. Lekitxo eskolan, ez ginen izaten kuadrilan dizaz. Ez, baina jo handik izen honen garitzerkia bertan ibiltzen ez da? Bai, garitzerkia bertan Fausto bai. Bai, oine bertako eskolako da bizanak Aitzolda urko zan da nahi ez? Paul, Paul. Gallete beitia nahiak, bai. Paul aurrelaritza ez da? Eta... Ez, Aitzol, aurrelaria da Aitzol, Paul Aitzol. atzekua. Bai. Aitzolda Paul. Bai. Aitzolda Paul, horre berritxun edo... Ibiltzen dizero nundik, Ez, nun ikusitxut horrepe, Durango ez dauken testin klasifiko, Bai. baina teoria buruz nahi esaten, askotan gauzak erdixek alrebez ez baina hori bermeoku eta berritxugu da, kartelak irakurritxe zautu. Bueno, Baina, berritxune jaixek izen di, pasan aztin, da, Bai. aztean ezei bakarri finalak, honik, igule jaixek izango dine, beste zoze hongo da. hondik finala? Hondik jaixik ondinuko? Ez, dinopa. Ez igule... Ez dut uste, pasan ez dut aztin uste. izango zan dana. Bueno, hor daukagu aratz, txekantxara sartu barri, Han, taku sartu, Bai. ondo, da gugurten dabitzen. Ba, frontize txikixe da, Ba. eta pelotazu txapara. taka, kampanadia, Han, behitxu, lehen arbe haitxutu da, arbe etorri da. Bai. Gaur ez dugu batzen, baina bera hemen berritxuko finalako eta ez da izan nagoa, ze... Azte bilero, ja, horre... Kejaz dabil, Hoi ba. ez dakit, un momentu nena sakortan ze lezino duke, baina... Zeinek? Arbe. Ah, Bai, partiduk honek hemen lagun arteko bai. partiduk azken aldi zen ez ditxu jokatu. Hoi ba. Ja pare bat azte dara ez, bakarrik jokatu itxu, hoxe, berritxuko semifinala eta... Zeo zer komente ustene aurrekune, hemen pelotatzuk ibilizan botatez ez da barri bateaz, da, zue, zatuztan, marki hau gero ezauztan da, zer da? Zesta barrizaz mini motozte bezun, da zesta zarraz minipez. Hola guzo zer ezauztan. Hori normalin alrebe izaten da. Ai. Zazarra ez da... Ba, hola guzo zer ezauztan. Barrizaz ezin, da zarraz en cambio, hostia, ondo. Ba, normalmente alrebe izatena bai. Zesti oso zarra donin, aldatziko meni da.
Gero esa? Martxan dago. Bueno, hemen datoz lau pelotarixek. Bai. Txapiek, urdin urten dago. Bai. ¿Vas a la calle o qué? Ah, es verdad. Bueno, arquitecto está... Ibai dino, pipa asko lotzak eta entzuten din, entzuten badi, bueno. Bueno, ikuste entzuleren batek igual esango dago kasu zer. Hori krik-krak-ia zer dan. Bueno, hasi da partiduzta, lehenengo tantua. Hauxe, altuna buruz ez esatzen bai. Ba, ez daukat referentzia askorik. Neupes. Aurrekun bai ikusi neban, nire semiaz da, esan ezaiat, ez da barri bat, bueno, ez da barri bat ez da erdi barritxu bat erosiltan arberi, bat edo bi iro. Zein altunak? Altunak, bai, aurreko asteazkenean. Damen, iblizan ezaiaten, ba, nire semiaz den zaiako gan, ba, hoxe, berroi bat minitzu do, zestaka probaten, da, bueno. Mucho... Sentzazio ona, ez? Nire mozta, sentzazio ona emoztan. Aurrian valiente sartuta, da pit-pat, da dana, eta mucho nervioi, bai? Hone ikusiko, a ver. Venga, xupa. Ez dakit partio honetan bauko zue, lehen ezaututen pregunta bardina, hori honetan partio honetan bauko zue, holan, favoritorik. Nire favoritu, Onenak irazi, eixela. Ahí está. Nen duke, jori izena, Santonen nahi ez da, baina... Baina, hemen aratz kantxan da honine, Aratz eta... Baitu, eta... Heldu ingo da Txanton, etxapagan imaztu, eta tanto, bi boteaz. Eta ordainetan. Bai. Hori da. Hori Txanton. Igarren jotzo, aratzen horma bitxuku gari, da bitxu. Bai, horma bikolan botateko goni, pelotien motel samarri gule, ez da? Bai, barritxu bondata, bai, ez da... Indarra duke nahi bez. Indarra sobran dago horrek, aratzek, bop. Batez be errebesa zelako, errez botaten nahen atzera. Dana etxen dago, da pelotari bat izango dago, aratz, eta teoria. Sartu, pelotiara joan, ezin jabena sartu errebotere itxi, errebot izan erutina, dana hauko. Gero, aratzei be, zesti asko guztau. Horre, ja, datorren urtein eukiko hau. Zergo ez oso modu lehen, Zoneke... Ba, halo. Nahusiak ikibitzen da, jogatzen, berritzen da. Bai. Hau, nahusiak egin. Datorren urtein igulu honepe aukeratu enbiko dago. Ba, ez daipa, claro. Ibarrez egitzen badu da. Ibarrez egitzen, gero bera pesta eukiko, errez da, buf. Da jubileetan lehen izatola egin putan da, ez dutzuela baten buena dedikazion, eskatzen den, ez da? Claro. Izan behike, baina eske danaz... Berak guztu... Dana kompaginati besti izango errez da. Horren, honepe badoiaz, ja... Aurrerutz, futbola, zestia, ikasketak...
Danagats. Aire txantonek aurrin, beste moztu, eta hori, gaztau, harto. Zalako derto, ebai da, Txapaganin, gaztau. Hori txanton, ondo, venga. Hola motaren izkortak, Txapaganin, gaztau. Bai, da baina, ondo botata. Eta eskerreko hormara juten badiraz, hau mejor ganera. Hemen nahi bai, butaka eskatu bide, Bai, Bai. Ja, Ja edade bat daukau, Zuiruta mazazpiko ez da? bai. Dani iruta mazortziko, baina ez, irula bilen aldi daukau. Hori da. Ahi garri txena, azurre. Bai. Gerria, geruta gorro. Peloti bizitzen arian da, nik uste dut orduan txasiko dala arat bere armia ataraten, agintzen. Pelotaz bizia honek asko jo batzen. Kasu hontan, goiko sarera, goiko biga Peugeot itxuz da danak. Pelot. Ez peloti ez da, bai. Ez, sari goiko bigi jo dau, Burdin esku da, eta... Te formako biga esan, Eta haxe jodau, baina golpe darra motze, baina... Bai. Txapi joten da nime. Zaltu, pelotio niñoko erdi samarra, baina bizitzen da nine... Honek... Lehen esautena, arroitea, losatxuak goro jo bioala, honek ez dago pelotia... Honetako errebesaz garrotiaz ez dago zetan peloti altza biharrik. Gero peloti berotzen nahi ikusiko, zelagu emototu zen. Jaiki bizkorrin ezin sartu. Ez. Bote pronto, zela? Jaiki bizkorra, bote lasterra, esaten da, bote lasterra? Bai, bote lasterrean, bote luzean... Gu jaiki bizkorra, esan. Bueno, euskitze pompa lasterrean esango ez da? Bai. Pompa laster. Pompan goran, pompa lasterrean... Hemen jakiz esatako botiai, boti edo... Jaikize. Pumpiai, Martin eta ingurutan, hemen jakiz esatako, ez da? Lekitxon be bai? Edo lekitxon... Guke horre baino... Maketu gara, bote pronto, así, tal cual. Hor ba. Eta ezin, aratzek ezin. Bai, lekuzkanpo atrapa dau, da, aratzek ezin. Bote pronto. Zarraru da, zarraru da, ze beti... Aurreko me bota zen, lekitxoen ebestu lago etxe bat, da guke lekitxoen... Ba, guke dela manen, fazil, ez da zaren dugu. Askotan, euskera tutorre gauzak ez. Goiko urdina jo dau. Bueno, tantu begorri. Hora daukau. Jon buztindu, epaile lan Eta launa. Laune doiez. Hemen partidu esku. Bai. Partidu esku. Eta... Gerra armailak erdi utzik, Zoioen igarten da egualdi harra kanpuan. Bueno, egone hor da, Consejo de Sabios eta hor da, Gero kanpoko partin bebezeo zerresti zer da, antzerki eroso zer dauta. Txantonek, eskerre gorman gora. Txanto, trakel. Bai, justo... Hemen, uagune kulturre guneko arduradunek. Bai. Ikusi jut, kono batzuk eta ez da, antzerkiren bat oso zegoen. Hemen kanpun da oso ikuskizunen bat edo oso zerra montata. Makina, xemei, nolako herrik ez deula? Esan eta ez hemen, makina, esan eta ez hemen. Ontxe, rima modoko eskaz bat egot. Da, estudiat esate, arraina sokan Bermeon,
Onintzen behi eta doi bertzu kanteta pentsa. Abitu. Mhm. Abitu. Txartu espana behi. Ba espan, honei bitxo. Konfirmauen, ezta? Tapa boka zai, preguntako txodu. Horre, Bermeon da, Bermeo bueltan dekuntzarienok eta nizueni jakin zegoen be, horre, Bermeo zesta eskolak, Facebookin dauke, han haitxezutxue, euren barriganak, ze dugu esan antolatzen eta horre guzan. Eta baitxe Martinez Semingo zesta eskolik, hemen daukagu Facebooke eta Instagrama be bai, eta gero YouTubeen gure kanalin sartzen mazari, azteko programazio hori horri gotago, publikaziones edo argitalpenetan sartzen mazari, Eta altunak utz. Ez da izan pelota komplikaua, baina errebesa zesineruan. Aurregun esate zen dune, lo fácil, difícil. Fácil, hori da, bai. Ez da, al revés ez duten esan, baina, bueno, horako oso zen. Lo fácil, difícil, lo difícil, fácil. Bai. Bueno. Quieto, man. Aratzek errebesaz. Ez dau pasa, Txanton. Eta Victoriak utz. Bueno, zazpitza zei momentuz. Ez dago pareja bat agintzen momentuz. Bai, hori da, honintzen behita, egongo da Bermeon, apatuko jaialdi zen. Arrain azoka. Ba, enotzena pregunta da, bertako antolatzen da, nahi, arrain azoka izena ipinatzen, arrain azoki dagoen bertan domekan. Izeliko, izan ez da? Eta kanpora. Aratzen errebotia eskerrek hormikutu otzo, eta kanpora. Ikusik hau, gaina, hori domekarako itzaizko giru da, monda, bero esan dabe. Abai, uda giru. Aba. Txantonek ez da lortu sakik entzerik. Altuna idera ez helduko. Beitxu, eso dena, beste zereinik ez dugu zuen, no? Bermeon arraina soka dugu zuen. 16, 18, maitan 16, 18. Girona zuteko, leku darra. Hori da. Arraina egan da. Hoxe, antxoi da, berdela domungo gabe, zeongo da. Eta palo ez. Txurrost. Txorrost, ez dago? Txurrost. Bai, txorrost. Pelotia rimata junzako eta velozidadiaz da, ba. Txurrost. Zortzitzea zei gorriak aurretik. Han, behitxo, ez dau, ez dut hormabila bat entzundan ero, baina ez dau lortu, Ontoriak eta Txantonek eskuan utz. Gitzitzen ikustu hori baina. Ontoriak sakerreztu kostaua, ez dait, barrun ikusi dalako preso aurkaria, kostau bota da, baina no, ez dut eskerrek hormarik hartu. Bueno, tantu gorri, eta behat itxasei. Kendo. Nabarmen urtengo dau, altunak eruan errotia. Txanton, ez?
Kontoriak eskumia sortik, Daun komeditza. Ja, on, ja, eta heldu. Bai. Aukeraku altunak, atzera, urte nahingo dago eta tanto. Eta tanto. Eta tanto. Mhm. Beste tanto bat, gorriari apuntateko, 16. Bueno, Badoiz, badoiez, Bai, hasi diraz ja euren karreilatxu hartzen gorriak. Eutsi altunak, errebote luzia txantonentzako. Ja. Errotea baina behitxu baratz. Daraz behitxu. Zazpiarren kuadro arte torri da, behitxu San Bombazo errebotera. Oso ondo, Montoriak eutsi. Nabarmen urtengoa borrepe. Txantone barrura, baina aratza hor dago barriro. On aurrera hartu da pelotia. Kantonen motzien. Eutsi altunak, atzera, eta tanto. Eta ikutu indau. Buelo apurtxu bat hartu gaur pelotik. Eta altuna eta aratza aurrera, ja. Bai. Dominaten hasi dira, zeuren territorio markaten, 11 eta 6. Ekaina... Eroi baize. Altuna sakera. Rock and roll zaliz, edo... Ni, Ez. bueno, Ba, tartin. tarten. Bai, Asa nabarmen. Ben ikusen zuten zegoetan da noi, ekainan 12, 13 eta 14, Markina Shots, aurten be. Oi ba, Musiki non nahi, Markina Xeminen, eta guztete matzua rock and rolla, ureratu ze talde oso onak egoten die, eta ambiente politxe egoten da. Eguen inasi eta zapatu irarte. Mucho. Jupa. Harto. Baina, txanton. Txantonek ormabiku, Txanton, tanto. ufa. Ederra. Edarto txoton. Sorpresan atrapada altuna, Eta, bota be. alantxo dino. Alantxo dino altzunak. Alantxo besti bototzo, ormabizak. Alantxo. Oso ondo txanton, tanto honetan, oso seguro. Bueno, 11 eta 7. Opa, gustaztan irreba. Betxo, noar, bota, ben, anatzek. Urten ningo hau. Txantonek eruan, osta baineruan. Ahí ba, Gatxa, urten hau. hor txantone beraukeri eukida ni pentsatzen dut, baina atzera botatia. Ondo txanton. Txantonek errebesa sartu da ni presa atrapada altuna. Da neuri buru etorri zat. Ormabila botako aleuke, suave, tanto beleuke, dagoitxik entzu bera itxe esaten. Botaxo ikeuk. Arepi ikusin jau preso atrapada belata. Botaxo ikeuk. Bueno, eskotan ez arriesgati harren atzera. Altunak erdira, eta tanto. Bizen tartera, Begitu inau, Eskuina sartu den momentun begitu inau, eta gero non ikusi hau atzatzen naula, eta bitxu. Bizen tartera. 12 sortzi.
Sin miedo, Satotzo, Antonek. Ontoia nengu da, ba? Aurri, ez dakit, galduta bat. Ez da nugu den. Naparra izelik. Ontoria. Digo, noainekuru izango da, no? Ez da, Akaso daukon kamisetan hori piniko dago edo, ba. Eruan, aratze, korma bizan. Txantonek, atrapai nau, aratz. Gatxa, hori Txanton. Ikusi nau. Aratz aurregatuta hola. Eta maltzurkeri guztiaz, txitxakera. Ontoia negizei begirena, ia zoze ikustu den baina. Ez da, ipa, Nafarra. Noainekuru izango da. Ondala iru urte ikusiko nuke igul baina. Honesta heltzen, hor arte bizia. Onik bai. Ezin azken hau. Ia urtean Txantonek ia zelan. Txantonek, osta. Altuna gatzera. Atzera altuna, baina pelota kaiskarra. 13. tantu, gorri. Hainketara ototo. Bueno, 13 eta behatzi. Bai. Askotan atzia mehailek tantu aurri makarrik eza. Sortzi Kasu honetan. Ibai? Sortzi eta hoi. Jo, afaltzeko sasue harra. Bai. Itoiz eta gontxe heldu, urrengo partidukoek. Bai. Urrengo partidukoek, atzau kamariaz ikustu aukeri duko zuen. Orduan ba... Pelota zeharra asko urtengo dau. Altunak errebotea, gogor, oso ondo. Eta bai. Lako de harto solta dut, no? Indartzo. Zelako ondo solta dut, non erreboti errebesaz. Hori txistuke da biz, ba? Zipa. Bueno, ba, lehenko setira basteko tanto baten faltan. Gorrizak. Sei bai, zelan da ekipen monu, Harto, momentuz harto. Bai, ja dominozu? Ba, erdi. Paketi handizia eta hau ez dut amaitzuko. Ja, Txantonek. Txantone, barrura ez, bai nahi zen da baina. Eta Ja, sartu ez. altunak arrebotera, eta Txantonek esan jeru ama. Na, bueno. Vamos da beratz, pentsa sana baino erresa bazkanin gorriak. Hasikera baten emote ban parekatuta dira, baina 15 da beratz. Bueno. Ja, arbe atrapetoten, Bai. Bai, lesionot eta... Hau barbe, hemen hauntxe komentetan egoa, lesiñon bat edo gizule ez da? Ez egone lezuen mindut edo zeo zer? Zauntxe berritxiko finala edo dukizu ez da? Bai, zorraldatik bilinaz ikutute, baina, bueno, minekin jokatzen jakin enbidamen, da baino betotxua. Egiz esan, ja, erdi paseute, bizerrengo eta probi, baina, bueno, bizerra probi itxuko, partidu bideukaz, así que aurrera, ja, ondo. Ze partidu dukuzu? Donostin lehenengo, eta gero berritxun finala. Donosti ikusea, klasifiketa hori xue edo zelan zoiz, Gilan, ja klasifikautega, baina, bueno, lehenengo postu edo bigarna. Orduan, bai, lehen inauta zonaz, saliaz, ezazte, etxate komeni arroen kontra jokatzi hori, final horreku, eta oso garrantzitsu dela berantzape, leheno bigarren gatu, finalin nahi zaitxu, ez da nahi... Claro, kontu da guk euri lehenengo jokatzen da, gu bigarrena. Orduan ba, geuk elegitzeu esate baten, zene kontra jokatu, baina ez beti ba aldala irabazi eta ondo da, sensazioarekin juti gurrengo partidure, baina gero hori amaitxuta segidun kontran daukeu, berritxun.
Hori gaina, berritxume final alkarren kontra, okezu, ez da zuleku da za, Bai. eta salegi... Aronaz. Hori, Aron salegi da... Dauza pelotari bilua, alkarren kontra jogatu behar, egun bardinen bi final. Final bat eta besti ez besti alkarren kontra ez jogatzen Donostiko, parkatu. Vale, eze bez, sorte hon eta ia danak ondo urte dutzen. Bai, eskerrik asko zurea, eskerrik asko. Bueno, lehen esan dugun lez, lezinotxu eduke, da, bueno, mentzea jokatzeko modun da, eta ia partidu honak urte dutzen. Berritxuko finala ez da erretza izango. Berritxuko finala ez da erretza eukiko, da, bueno, ja, zelkatute dagoen lez Donostin, finala aurrekuta. Horbe, esan da modun, aukeri dauke final aurrekun zein kontra jokatu aukeratzeko, baina, hemen Santiola eta askotan ezautzen bertako pelotari zei. Artu irabazi dira. Aukeratzen hasi eta horrek hori beste kilol batzutan. Hau kirol eleganti dela eta hemen hori dela beti irabazten. Hori da, Ez da bai? hori da. Bigarren zetazio eta lehenengo tantue, gorri. No te puedes ver. No entiendes. Maio. Hasei, bai, Donostire baso izala? Ez, ongaztin ez. Lehene josatu Ongaztin, tranquiletxin. Zapatune, Donostire zeba eskutekun osala. Bai, baina esan azkenine ezin xaban etorriz. Hornabikua eta txantonek ez eskuan heldu inda, heldu inda, baina bai. Jos, partido darra ikusi duna. Bai, Bai. bai jauna. Bixerbe berri txure eguteko ez da egun txarra. Beste gauza asko itxeko. Frontori fronto, egunero da frontein sartute da, egun bat libre. Pronto bizonak, bai, ez da? Zelan Hori handirik... ba. Zoz esango zu. Bueno. Xopa. Eta, eskerroan mikutu, da kanpora. Eta kanpora. Bai, kanpon egin dugu jarri xe. Bai. Hemen, kuriosu izena, ez dagoten maltzurtu izan normalina, Epaili bezarra ez dago esan da, ja, bera jonda emala letxina. Atzari bai, atzen eura pelotariak etxen da juez. Dudaren bapa guzu zeukiduarik, ze atzari neure pelotariak etxen da, gestua, buena izan bada, falta izan bada. Antone harto, bixen erdira, ja, arratze sartu. Arratze sartuko dau. Baitz, lako errez bota ben. Erre bezaz, Atzeko hornian bilurre. Amaikatik. Bai, peloti harin dator da hori atzi peligrosu da. Ahí hace mucho frío, esaten dabe. Horratzi. Beisa sarratu, beisa gitxita, si entra bien, si no entra...
A ver a dónde va. Altuna saki, Ya, txanton, ez da sartu. No te puedes. Li gusto librautxu goizek. Aratze jabixe eren jaurrian. Eta, tanto. bitxu, da tanto. Ez txanton, ez ontorientzako peloti. Suerti izen da pixkatu ez. Bai, suertido, gero euren artin estiz ondo konpondu eta... Txantonek entzeko bota du aratzek. Bai. Da, Bai, hori da. Despistatu. Eta laute bat, hende gorrixe horretik, Pelotik urtean, altunak. Harto, barrure, Ontoria sartu. Ontoria gatzera. Eta leko txarra. Baina... Garatze sartu. Garatze sartu. Txantonek aukeria, barrura, hormabiko gestuen. Bai. Oso ondo. Indau, Hormabiko gestu indau. Da, orduan altunak ordu da, indau. Da, barrura, perfecto. Eta, pesto tanok engainau gaitxule, txantonek, Bai. Ondo indau gestu, Ondo. Lehen araia itxatzen, baina hori lurrei guztiako. Bai. Bitxu. Bueno, oye. Hori jugatxo, Está bien, hori kasizkero ez da arma txarra hori, Donostin be sartu da bat, lurrek olako txea. Bai. Horma hori jamarka. Amairu harren tantu da. Aurrelari ja zabalduraz eta barrun itxi. Bai, honen... Zeran da, mexikarra meski, Tania. Tania, bai. Tania sartu zen. Altunak aukerako, bai, eta tanto. Moztu eta tanto. Bueno, bost da bi. Bai. Gorri jako zetontin beba. Gogorra zidiz, baina. Lengo zetan itxuri hartzen dago, Bai. Altunak saki, Xopa. Arra, txanton ez da sartu. Gora. Bai, esker horman goizeko. Esker horman, gora juntzako. Aratzeri. Zitxura katzaskoin, baina ase goiko bai, txora bota dama. Bai, hor kontu zeuki bida. Beste bi botatxo esker horman gora. Bai. Kontu zeuki bida, horre apurtxoa peloti batzaren da, gorre moten motzaz barin juten horra gorata. Utze egindakoak, 3. Bai. Bat ematez zaizibak eta den ba. Behartu galduak eta. Ja bederatzi. Bai, horrek estadistikak askotan ez dizarreza egulertzen, Bai. Norbera partidu ikusten, egon da. Norra ikusi, igual, zema tutzen dituz gaur honek eta derrebete utxegitakoa bat. Igual, eta egindakoa, zelan hori ba. Ez hori, Guez gine eskola barreina jun ez da. Ez da ipa, ze kriterio ero, askotan ze kriterio erabiltzen da norre gutza kontateko egin jakuak, bestik. Olagun da, nik pentsatu da. Itxuri ez da eskola barreina jun ze, nik kontu dutxute, batzu besti batzu da. Bai. Ja, bueno. Ontoria kostauz eta bitu zela pelota gatsa bota ben. Eta... Opa, aratzeko... Oitu zelan erunda ben, osta, punta-puntia zerunda. Txantonek aukerukiko dau, moztu eta txapara. Moztu da txapara. Aurreku kondo bota dituz, bai, bere buruaz azerre. Auker ikusi dauta. Aurreko kortak ondo bota dituz, baina hau txapara zuntzako. Bueno, oinai zeitxe gira. Bueno, zeitxe gira. Bai, joko, Txantonek gauza duke, buruk ez dugu jatuko. Ez, lekutara bota dago altunak.
Goiko sarera, Altuna, goiko sarera, baina... garrote mondotzo, baina... kurule beskapo. Bai, hor goiko saria hautzak endutzo jarto. Altuna botillero lanak egiten ditxuri, Urten ingo dago askorrek. Urtaskun ibili izan... Epa! Urtaskun ibili izan... Estatu batuetan. Eze frontu da nago zan akorteza edo... Ez dakiz zintzu fronto rekorriu da bezen egiz esan, ez di, Mexikot ibili izan, nik altuna jogatuna danian. Neure lehen urti danian, beraz koinzidune. Beran jazkenak izango zen. Bere azkenak, neure lehen urti danian, da beran azkenak, bai. Onan oztor zen, 2000 urte izango zen, horako maten... Ni danian junitzen 2002. Da bera jogatu neban, pare bat urte edo, 2004 edo, bai. Nik akordun dukete... Kaigulareke udako temporak inotxuna den pare bat. Ixaleike, bai. Bai, izamen, Usteo Mexikotik ibilizala bai, Mexikon, gero froto gehiago egingo da, baina ni beraz koinzidu neban danian. Eraman, txantonek aurrian sartu, suabe bai, baina, eta, nabitxu. Bertan egon da, Bai, bertan egon da, Pelotian harin behizun da, Kantxana, honek hori, beteten dago. Honek bai, hau eron dun dabil. Este es un caballo. Kapasidea galako esia bota. Behi ikutu dau? Bai, behia jo dauz estiaz, bai arrabezaz bota benin. Altunak atzera, txuli mila... Topa dau baina, ontoriak eruan. Eron, ia aratzen zeituzkon. Aratzek eskumia sartu, atzera. Baina ontoria horrengo da. Goi barik emotze, aginek ez dut. Bai. Goitxi bera. Ontoriak eutzi. Osta libra dau. Txantonek atzera. Txulin bila, eta perfecto. Bai. Txanton. Bueno, urratu diz, Bai, zazpitxezei. Zazpitxezei. Bai. Ontxe, mendibileko bokaio darbape. Txarra bez. Txarra bez. Mugarriko hamburguesi, Bai. Edo toldopeko txokorra, txokorra bokai. Txokorra. Bai, itzela, bokai itzela. Txokorra zei izatutazua, bokai bari? Txokorra hauke izena. Batzuk goten vegetala, oiazkuaz, ez da izena. Ez da. Bateuk izena, txokorra. Txokorra. Mucho. Edarra, Lota gazer, unda monturiak, baina aratzek insistiru, errebotera luze. Txantone barrura, eta ondo. Jauzi dago? Jauzi dago, bai, forzata esun da. Da... Eta ados San Andreok, exactamente. Nabitxu. Ados barik a 7, A 7. Empate a 2. Empate a 7. Epaia ditxar guztau txiztie, trabez behitxuzte. Eta txantonek utz. Txantone palo, ez da hoxe erretza? Ez. Baina, bueno, sartzeko pelotizan, hori... Hor ez da zer esan, palo.
oso barroen, Bai, kendu itzen zait. pelota moteltxu haua. Askotan garrantzitsua. Pelotik kamisen jabe. Ez da emoten hau, ez da? Moteltxu hau emoten hau. Lengu gehi ebri da, ez da? Bai. Altunak eutzi, atzera. Beste bat atzera altunak. Ontoriak eutzi. Altuna barriro atzera. Eta botel azterrian Ontoriak ezin eruen. Bueno, bat itxasazpi. Barriro gorriak aurretik. Horre eukida eukeri urdinak aurreratzeko baina momentu bat itxasazpi. Gorriz esakera. Zageruak, nor baino nor gehiago, hauntxe sartzen da, altuna. Libre. Ardoi aurrera altuna. Hor dauko beste bat. Eta, mucho, salago peloti irunda den aratzek, erreute Luzia txantonentzako. Ja, txanton ez eitxason. Txantonek alda golona eruan. Bai, moztu dau, Ontoriak eutzi. Ja, buruz gain. Da Ontoria txulara, perfecto. Da txulara bota, bai. Tanto edarra benetan. Tanto edarra benetan. Bai, politxea gogorra. Urdinena. Bueno, Nostro niñoko sigue vivo, behatzi eta sortzi. Beratzi goi gitxea eta honi ikarri, Hametik aurrera, bueno. Ja, udara urratzen goizela. Bai. Betxu, hau beste pelota bata. Hau, Bai. Txantone goiko sarera. Buf, nabarmen. Kontu zeuki bida hor soltateak ordu nortik. Asko laguntzen motzazu, seizan zuten agora. Aratzeke eskuturri izozet eduke, ba? Ez dakit ba. Niek eriaz ikustau. Bueno, izardiz jasikatzeko edo espadero, ez dakit, Atzamarreko da, atezaina da, horrek... Atezaina bada, Horrek, eskuturrek eta... Ai, behitu, zelago pelota gaiztu ipini otzon txantonek, aratzeri. Detrás de la pintura. Baja. Amar eta behatzi, da, bueno, ordoia, ordoia. Bat, bi, hortxe. Hani guztu, dute izbe berotzen. Jodeu, gule darra neupe, neixan neupe. Bai, melena harrauko arek. Bai. Saki buena, pasa. Pasa, deirazi dago epailik. Txanton erengo pasia. Bai. Txanton erengo pasia. Ez da dios, pasa, eskorik, bako txabana? Bai, bako txabana. Eta txula. Txula, bai. Ai, pelota oso konprometik ikusi haue Ontoriak. Sartzeko, esartzeko, baina... Hamaika eta beratzi... Errespetu moten hau. Partidu bazetik lotantura. Bai. Peloti holan datorren erdi kantxati barrura, da txulara, oso konprometitu tiraz. Sartzeko kontu zeuki bida. Kasu honetan Ontoriak ez dutzo bota kasurik. Eta txantonek utz eskuen. Sartzira baki dau. Eta beste tanto bat gorri jentzako.
Ondo pasa. Tira, ega altura. Altuna sakera. Altuna eta txapa. Eta ondo kruzauto. Zlako erraz bota ben, Aratzek Hori errebesaz. Aurrera doi bila Altuna, baina ez, Aratzek, 6. kuadrotik, Ormabikua, Eta tanto. barrurut egin dutzo. Eskumiaz Ormabiku txanton zabaldu ina, baina Amairute beratze, gorri. uste baino gitxio zabaldu da lepilo el toro. Bueno, listo, barriro lau tantoko diferentzia. Bueno, on bai emoten dago ez, barriro arranka da bela gorriak. Unioko ez da metxu baina, Tira, Altunan saki, pasa, Pas. bigarren pasia. Luze. Azte honen edo jorak ez da jugatu, raru da. Zozeuko, niol. Ez da ipa. Txixapa. Jarek, Bilbo partidik geliko izu bala, parti ikusten edo. Ez da ipa. No, pelota zebarra. Txulara ontoriak, Altunak eruan, ondo ganera, barrura. Beste pelotazoa Txulara, eutzi Aratzek. Eutzi Antoriak. Ez da gozo bat, bebe. Eta bote lasterrean. Aratzek, palo. Bueno, Ontorio ere, 13. Hortxe, 13. Hor da asuntu, beka. Bueno, Ja, Niñokoan txantonek, ez dago zer txantonek beran erabakitza. pelota izate dugu. bai, pelota harintxu gaua nahi dau. Gorria barriz aldatu, pelota bajotxu gaua. Aldatu inbiar, ze... Hemen, pelota tipo batea, ze besti gaur hartu zule ikusten bozu, aldatu inbiar, ezta? Bai, hori da. Askotan, Bakotxa, bueno, norbait komeni jakona, ez? Hartzen dago, askotan ez dixaten nolan. Askotan Askotan, pentsatzen bai, eta azkenean amaitzozu kontrarizun pelotia jokatzen da. Bueno, azkenin partiu guzti diferentik izaten dira da. Eta palo, Txantonek atrapo indau. pelote, erraute luzi geratu jago. Bueno, da, oine... Eskumiaz palo, bueno, tantu faltan gorrizak, bai, partidu irabazteko, Altuna azkenengo saki, pasarik egin ezean. Edo, remontadaik ez bada. Ze Txantonek eta... Edo, hirugarresetin, exactamente. Hori da, ba. Bai, Ze Txantonek eta remontadaik ezkero hirugarresetin. claro. Ia ba. Bueno, Altuna saki. Momentuz askana litzateke, sake laburra, eutzi ontoriak. Aratzek eskumiaz, pelota gatxa, oso ondo. Gatxa sartu benetan. Goitxi behar Altunak, jeitxiratzi baina hor dago Txanton. Bai, ondo sartu da. Bai. Beste lan ontorian txarrazan. Hor dago barriro Aratz errebesaz. Txulin bila. Ja, Txanton. Txantonek eskumia zeruan. Hor dago Altuna barrura eta txapapera. Txapapera eta 11. Holan, Txanton. Ia ba.
Tuzarako errebeskazu bota ben. Ondo, Ontoria. Eutzi altunak. Errebotera itxi arratze, berak errebotea. Ondo ganera, ondo. Ja, Antoria zeitzetan. Ai, espada sartzen, komedizak, harto. Ba, da oingo, ba, ondo. Errebotera altuna. Barrura, Txantonerik kendu. Txapaganeku errebesaz, Ontoriak. Baina, aratze sustin atrapateko oso gatxe. Ordoia barriro. Zelako peloti sartu da ben. Venga, eta tanto gaurra segitzen da. Goitxi bera, suabe, kontu zor. Eta hor, zubi aspira. No, tanto bolitxe. Askotan ez indarraz botati, Kasu honetan ilusio Ontoriak, ez? Itxi bakarrekin dago itxi bera. Da. Zubi aspira. Zubi aspira, bai. Gazti be, ikuskizune darra moten. Bai, hombre, bai. Bueno, 14-12. Goitxi bera. Eta beste tanto bat, urdinetzako da, bueno. 14-13. Lehen ez hau, ne? Hau nio basta maitxu. Ionik altunan azkeneko saki, ez da nizan? Hau nio basta maitxu. Puede haber remontada. Ia, ba. Emozio pixka demoteko txarra ez. Ba. Txantonek. Txantonek saki ekendu, ondo etata. Txanton luze, eruan aldan modun. Hor dako aukeria altunak, baina atzera. Ainkapera, ainketara. Txantonek eruan, oso ondo. Txanton ez da lagateko. Ez da lagateko ez. Eta azkanin Ontoria palo. Ez da pelota hain komprometu zen, baina... bueno, ben amaitzen da. Partidua, altuna taratentzako. Hori da. Eso ez hori ikusentzule. Eskerrik asko hemen bueno, nino beste partido txuga geratzen da. Oine beste partido txuga geratzea atzeko kamariaz ikusteko aukeri eukiko zue. Eta urrengo jaiala izazio arte. Gure partetik, agur bat. Agur bero bat. Hala, da azte buru ondo pasau.